txorienetarrok eguerdion eta ongi etorri famatuen egunera. Eta famatuak beraiek dira. Hor daudelako eta baita guri bideoak eskatzen dizkidutenak. Egun baten, eta gu bilatzen gu bideo bat, espada, geratzen bada inor barik egun baten hartu eta grabatuko beraz. Haupa txorienetarrok, Bezala, haue, mutxatxada nuen itzen zaren bezala, peluka bat jarri. Hori da. Eta norbait imitat, eta listo. Jose Ramon, naiz. Kaixo, Bjork naiz. Bueno, ez. Gure gaurko gonbidatua, ero famatua, zuen parantza dugu. Nik ez dakit zer, abeslaria danetik egiten da uneska honek, nik ez dakit nun sartuko nuke. Artista, zigor, artista. Horre balio dit. A ber, ze eskatzen digun. Kaixo txorieneko talde guztiari zuen barantza naiz eta nire plater gustokoena kalabazin lasaina oiasko haragiarekin da. Gluten eta laktosere gabe hori bai. Nik ezin dejan eta behin egin zidaten bat super goxua, beraz, ea lortzen duzuen. Aio! Hale, hortxe haukau erronka, laktosa eta gluten barik. Bai, orduan azkenean, egin genuen musaka, duela azte batzuk, honek Julenek eskatu zigun, teieriak, eta gaur ingo du, hortik tiraka, indut hemen kuiatxoa hartu eta xerrata moztu dut, eta honekin izango dira lasaina geruzak izango hasian moduan, gero oiasko bat ingo du saltzan, eta oiasko hau gero, bechamel moduan laktosarik ezin duenez hartu ez glutenik, erabiliko du almendra esnea, gehi saltza, oiaskoaren saltza, eta gero arroz irina erabiliko du loditzeko. Margarina erabiliko du, ze gurinak ere laktosa izan dezake. Orduan, margarina erabiliko du, eta nik uste dut honekin, pixkat hurbilduko gara bere eskaria. Gazta ezin dugunez erabili, garagarlegamia. Bale, oso, no? Haurien eskaintza, zuk zer indiozu. Ni eskaintza izango da, nik lasaina biharrian formatu aukeratu dut rabioliena, kuiatxo rabioliek egin ditut nik txorienen behin baino gehiagotan, betegarri desberdinekin, gaurkoan betegarria nola ez oiaskona izango da, eta gaztakin edo bexamelakin apaindu biharrian, nik ingo dolako oiasko saltzatxo bat. Beraz, ez da aukiko glutenik, ez glutenik, ez laktosarik. Ez. Listo, sua, zuretzako. Hori da. Bueno, gauzera gure gaurko ostiraldeko ibilbidea eta horrela hasiko dugu. Oiaskoa gatzez eta piper beltzez ondu eta gorritu ingo du lapiko batean. Kipula xerratan baratxuri burua eta zenarioa gehitu eta ondo erregosi. Ardo beltza botako diogu eta lurruntzean saldarekin busti eta ordu betez kozinatu ingo du. Iragazi saltza murrizten utziko dugu lortutako likidoa eta mamurtu ingo du oiasko. Beste kasuela batean kipula eta baratxuri erregosten jarri eta oiasko haragiarekin batuko dugu. Bechamel bat ingo dugu almendra irinarekin, margarinarekin eta arroz irinarekin eta muntatu ingo dugu gure lasaina. Labeko erretillo batean tomate saltza jarriko dugu, gero kuiatxoa plantxan eginda, geruza bat, jarraian betegarria, bechamela, kuiatxoa, bechamela, betegarria, horrela goraino. Garagarlegamia gainetik bota eta laberatu 15-20 minutuz 200 gradutara. Orduan, ezberdintasunak hori, margarina, aitorre bai, eta aitorreko sukaldian kontrolatzen duela. Zer da hori? Eta bai, hau da, guk Natasha ditzen gehiago, Natasha txikitan Natasha ditzen gehiago margarina egin guztu. Lehen ez da zu, baina nik ez da Natasha bezala ezagutu. Guk gure txian lehen hori jaten zen gaina, kuriosua zen, marka nik ez da euskalduna, baina hartua hemengoa da, ez? Nik hartua bai, baina Natasha ez. Guk hartua erailtzen duen margarina, eta horrekin egiten duen. Esan dagoa, ingo duna da, oiaskoa, gatzez eta piper beltzez ondu, eta lapiko batean, zu bizian gorritu ingo dugu. Gero, hartu eta kipula eta bartxuri arditik egingo duena bartxuri burua. Ze gero, barazkiak ez ditut ibiliko hemengoak. Bakarrik likidoa erabiliko dut. Orduan, zaporean nahi dut ematia eta ez du nahi gehiegi txikitzea barazkiak. Oso ondo. Primeran, gaur egun, euskau pila bat produktu olan, gluten barik, laktosa barik, bizi gara mundu baten nun produktu berri pila bat ditugun, baina ez dakit, ez dugun galtzen gure buruari, baina geroz eta gutxi hau dakigu nundik datozen produktu horrek. Adibidez, esnia laktosa barik, ez? Zuk bakit almendra esnia erabiliko zura, baina badauz laktosa barik behi esneak edo animali jatorriko esneak, ez? Holan saltzen die behintzat, eta horrek
bueno, ba, ez dakit, hobetzen daue digestiorako, pertsona batzuk laktosa ezin dauenak hartu, ba, horreindako ona da, baina gauzia da, nola itxen dione produktuek, ez? Nik aukeran, ez? Hobeto da, ez da hobeto jotea edari batera, nun, badakizu ez daukala inungo esnekiaren zepesteak, kentzeak, sartzeak gauzak. Zaporean arabera, zigor? Ja. Sabes, laktosa barik, honek badauz esneak, laktosa barik. Eta laktosa badauki hau da mantentzen daue, baina gero sartzen jake enzima bat laktasa deitzen dana, eta horrek, ba, itzen dau gure gorputzai laktosak ez eragiteak. Orduan, banatzen ditu, ba, beste azukre batzuk, ditxunak, ba, honek, galaktosa eta glukosa, eta orduan itzen dau, ba, gure gorputzai hainbeste ez eragitea. Eta gero, zaporian, karo, eske zuri behi esnia gustaten bajatzu, hori, laktosa esnia, almendra esniak besta ez dauka laktosarik ja, baina eske niri behi esnia gustaten jat. Orduan, hortan, ba, bueno, saltza dituzte berezixak. Baina hori bai, nik ez sekula probau, baina esaten daue gozoagoa dala zaporian. Zein, laktosa hori bestea, bai, ni probatu nuen behin, eta dultzia iruditzen zitzaidan. Ematen dago azukria bota hotzidela. Ez dakit, hombre, arren bestelako baina dultziagoa bada dultziagoa. Ba, esaten daue, gertatzen dela horregatik, duk laktasan entzima botatzen dutasunean, eta bereizten dienean, ba, glukosa eta beste azukria galaktosa, horrek egiten dau, gozatzea, apurtxo bat, zuk esan duzuna, ez da bapatian, ez dakit, kakao edari bat, holan esniak inaztia bezala, baina, bueno, badauka puntu gozoago bat. Eta, egia da, intolerantzia hau ez, laktosarekiko intolerantzia, geroz eta geixau dagoela, eta, bueno, izen otzala min, jendian, 10% eta 15% bitartian, hainbeste jendei, bai. Nik enakien, egia da, bueno, ba, ez dutela hainbeste jende ezagutzen. Jende geixau ezagutzen dau, glutena ezin dauen hartu, laktosa ezin dauen hartu baina orduan, bueno, digestio arazoak eta ematen dut zuena. Eta zenbat, bueno, eta hoien artean, Patri, zenbat egongo dira, autodiagnostikatu direnak, behiraiek, bueno, ba, esnea hartzen dutenean, bueno, igual pisutxua hor sentituko dira, ez da, ja diren, junirela medikura eta medikuak esan adiera. Edo asko ez dakixenak, igual, ba, bueno, ez daukelako itxurarik esnia hartzeko, eta aliz, eta oitxura kontuak bai asko itxen dauz, bueno, portzentai horren esatia hundixa, Asian ematen da. Europan edo Ipar Europan batez, ez da hainbeste ematen, seguk hemendik ba, historian ziar eta, bueno, kulturalki oso hiltzatuta daukau esnekiak hartzia. Bai, itzein du azte honetan horren inguruan, jogurta, gazta, hori da. Gure gorputza urtekin, horren beste milaka urte hori eraten, egin da. Eta Asian gutxe bat. Asian fijatzen bazarie, ba ez da, ez da, bueno, esnia bauk, baina... Soja esnean asmatu zen, orduan, gaixua zen eduzu ba. Ez dauela oitxurarik, hainbeste gaztabe hartzeko, jogurtak eta holako gauzak, ba, bueno, beste gauza batzuk hartze dituzte, ba, soja eta beste produktu hartzitu batzuk. Orduan, ba, zentzua hauka, bueno, azkenean gorputza, ba, oitzen badozu, gauza bat ez hartzera, gero, hartzen dozu nien, hori gertau jakon, nelagun batei, berak esaten zaren glutenak pustu itxen zotzala. Bai. Eta orduan utzin zauen urte batez edo, baina, bueno, berak borondatez, ez zotzan medikurik eda, oza, medikuran gara, da ezan joan. Orduan... Onurarik sentitu zuen, edo... Ba, onurarik ez dakit, bueno, ba, bera, ondo sentitzen zan, harin, beste gauza batzuk jango zitxun, baina gertau jakona da, berriz azezanean ogisa jaten, joatzela jatetxe batera, da, jarriko estazu, ba, ogi pusketa bat da jan, eta horrek bat batian sortu zatzen, ba, olako tripakomin bat, eta, ba, urte baten, zoien, ogisa, irinik eta olakorik janbarik, eta orduan, ba, esaten dabe, zube bai aldozula olako intolerantziak zure gorputzai sortu. Ba, ez padozu olako gauzak hartzen. Orduan, bueno, ba, laktosakin, ez dakit berdina pasako dan, baina guk hemen txorienen moldatzen gara. Laktosarik ezin dozula jan? Ba, laktosarik itzen dugu errezeta bat. Eta laktosa dozula jan? Ba, bueno, behi esniakin aldozu bai errezeta gu moldatu zu, etxetik ikusten bazauz. Eta errezeta gustaten agatzu, ba, aldozu egin. Margarinan ordez, gurina. Almendra esnian ordez, behi esnea, eta listo, eta errezeta berdin jarraitzu, eta ondo atarako da. Kontutan ibili barri edari vegetal hauek askok, gehigarri moduan azukrean amatu dutela. Bai. Pila batek. Eta hor kontuz ibili barra, bueno, ba, segun postre bat itiko garaian, agian ez dizu ez da nabarituko, baina horrelako errezeta gazi batean, bexamel bat olan gozo zaporearekin, ba ez.
eta almendranak eta, egon nintzen begiratzen, eta badaude batzuk, gehigarri moduan, gaina, lehenengo osagaia zen ura, bigarrena azukrea eta hirugarrena almendra. Azatuz, ostras! Bai. Eta, hau zen, justo bakarrik, hori, ura, almendrak, eta ero, ekilore olioa ero bai bazeukan, baina, beste dana, holako hausak kontutan izan, hemen, gorritu dut oiazkoa, kipula xerratan, azenarioa ilargi erditan, eta baratxuria, esan dako erditi moztuta, segero ingo duguna da, iragazi, hau txiko pixkat erregosten, eta hemen ze jarriko du, gero, oiazkoa hau mamurtzen dugunean, eramango duen, kipula, hemen dauzkat, hiru tipuleta, txikituta, eta bi baratxuri jarriko ditut erregosten. Eta hauek jungo dira, gero hemengo aragiarekin da hori izango da, horko betegarria. Ondo. Lehen, aipatu izan dugu, behi esnian ordez, zigorrak erabiliko zabela, almendra esnia. Eta esnia esan dugu, almendra edaria esan biharrian. Eta hori, nahitan esan dugu, azkenean, olako produktuei edari deitze dutzagun, almendra edaria, baina kasunetan esnia da. Ze, legez, esne terminoa joaten da animali jatorrizko produktuei, eta almendra esneari. Hau da, salbuespen bakarra. Kokoana bere zegoen, ez da duda daukator. Almendrana badakit, bai ez? Eta kokoana ere usteut bi hoiez zirela, baina arrozana, sojana, oloarena eta horrek edari vegetala. Europako araudian berez, almendrana da, hola, salbuespen moduan agertzen dana. Eta erdi arotik da ezaguna, nikenak isela? Ja. Beraz, hauka jatorrizaz eta danok pentsatzen dugu, gaur egun, hainbeste barazki jale dauzela, hainbeste vegano dauzela, da hori ez, laktosa y alergia dauzkan hainbeste pertsona dauzela, baina ez erdi arotik. Eta bitxia dana, lehengo ezautu genuena gehieno sojana izan zen. Edari vegetal moduan, sojana, nik ez da egit, 2000 urte inguruan ero ezautu. Eta modan jarri zen, soja jogurra. Soja esnia da, sojakin olako einako, esneki, kakotxen artean, esneki pila bat, ez? Bai, berez almendra esniak, tradizio gehiago dauka. Eta zelan egiten da almendran esnia? Arbendolak edo almendrak aukibidie bi egunez hidratatzen uretan. Horrei gero, birrindu itzen die, ura eta almendrak, eta gero bere izten die iragazi itzen da, eta bere izten da likido bat, mamitik apurtxo bat, ez? Eta orduan likido hori, holan, almendra esnia bezala saltzen da, baina, marka industrialek sartzen dutzi hor, emultsionatzaile industrialak, sartzen dutzi, gehigarri vitaminikoak, azukrea bebaino ixian behin, eta badauz, olako gehigarritxak testura hobetzeko, saporen neutru gaua emoteko, beraz, olako esne vegetalak pila badauz, baina osagaietan fijau bigara, ze badauz batzuk oso osasuntxua dienak, eta beste batzuk gehigarri pila bat dituztenak. Eta beti uste dugu dana, holan, barazki munduti datorren, holan, berde, ontzi gainaz dena die, ontzi berde batean, olako osto berde batero jartzen diote eta izan, eta ja danok uste dugu hori osasuntxua dela, eta ez da gutxeo ere, batzutan ultraprozesatuak ere mundu hortan ezagutzen dira, ez? Eta hor, lehen ibilizara, gluten gabeko gauza pila saltzen dizkidutela gaur egun, baina horietan ere osagaiak irakurtzea ondo, osan batzutan, zer ez dauka, glutenik ez daukate, baina beste guztia, bai. Beste dara, bintzat, badauki. Baina egia da, asko garatu dala honen industria esne vegetalena, eta gaur egun erabilialdiela edo zertarako, gozo gintzarako, kafesne bat itxeko, irabiaki batentzako, eta, egia da asko erabiltzen diela. Eta gaur egun, herri txiki bateko kafetegira soiaz, eta bauki esne desberdinak bai. Pixo da. Beraz, ez dala gauza bat bakarrik, ez dakit, hiri handixetan ikusten dana, baizik eta zure hausoko hori ez, Bai. Kafetegi batera soiaz, eta... Kafe esnia, ebaki eta utza. Listo, eta ontxe, soja esnia, batzuk almendra esnia bebaukie... Epela, hotzaua, esne gainarekin... Laktosa gabi, hori, ja, ez dakit, Nik uste dut, ez da dut ikusi, olakoetan, bai, normalen edari vegetalakin da, bai, ikusten dira, olakoak, baina ez da. Bueno, Biteli, ardoa gota diot hemen, eta murrizten utziko dugu erdira. Gero, salda daukat, saldarekin estaliko dugu, eta salda beldurgabe bota, kontutan izan, gero hemendik atarako dugun, behin egin da dagoenean, iragazingo dugu, eta hemengo likidoa murrizten utziko du, eta hori, almendra edari vegetala, ero almendra esnea, litro erdi, eta ero beste litro erdia izango da hemengo likidoa erabiliko du. Orduan, behar dugu likido. Kipula eta baratxuria erregozten, betegarrirako, eta oin,
Bueno, mandolinarekin, mandolina hor ikusi dut, ez? Bai, Hementxe. pasai dazu. Inditu dana, zentimetro bateko tamainako xerrak moztu, eta hauek plantxan egiten jungo da. Eta hauek izango dira gure lasaina geruzak, kakotxen artean, gluten gabekoak. Oso ondo. Oin ingo berba, suan inguruan, ze norek eskatu esku errezeta hau, sua enparantzak. 2003an jaiota, Donostin, eta, bueno, txikitatik ustartu ditu dantza, interpretazio eta musika. Beraz, bueno, bera da artista, berak bere burua definitzen dau artista bezala. Ze egia da, bueno, danetatik egiten daura, eta danetatik gainera ondo, hori zaila dela. Nik entzut, bideo baten ikusi noa abesten eta gure zirkuko dokumentalean be bai, eta ona da, gazte hauek ondo prestauta. Ondo datoz, indartxu datoz. Eta bai, berak, esaten dau, txikitatik jauela dantza, zezan, forma bat arnasa hartzeko edo espresatzeko, eta bueno, talde desberdinei joan da lotuta, dantza talde desberdinei, eta gero nola ez, ikusi dugu, bueno, gure telesaietan, gure etxeko telesaietan, ikusi dugu irabazi arte telesaiean, ikusi dugu gure zirkua dokumental seriean, La Coleccionista telesaiean bebai, eta gero Eden soinu fikzioan, guaun dauela eskuragarri, beraz, bueno, hemen txegusten dutzu dugu, bere karrera profesional dana, hain gazte izeteko oso luzie dela, eta gainera, hemen txegusten daukatzuela eskuragarri. Beraz, bueno, gainera, zuk esadozuna, gainera hemen bai, abestu itxen dau, eta ondo, beraz? Oso, horre, ez da, peranaiakin ero, bada horre bideo bat, anaia uste dut dala, anaiarekin batera, anaia musikoa. Nani den etxea. Eta bixu balan inzauena... Gu baino beto bestan. Bueno, gure baino beto abestia zigor, ez da saia. Ez da saia. Baina bai, oso ondo itzen dago. Horre, nik badezpada, horre gauzak. Oso ondo. Eta gainera, bueno, antza, jatun hona da, ze lasaina bat eskatu esku. Gozo goxua. Lasaina zein ez zaio gustatzen. Egisa da, Esto fallatu, baina hau, ez esan nun probatu zuen. Bueno, eta hau da gure bersioa, auskalo, bera daztatu zuena nola izango zen, agian haragi xeatuarekin, ero besteen bat izango zen. Aukerak nahi dituzuna. Eta guk horrela indugu, baina lasaina geruza ere baili beharrean, akuiatxo ero albergini erabiltzea, zuen esku dago, eta betegarria erabili aldu zuen betiko boloñesan normal bat, Oso ondo. Eta erronka, zua enparantzak bota oskuna da, kuiatxo lasaina bat eitxia, baina gluten gabe eta laktosa gabe. Orduan, guk zaukagu, bueno, benra esnia, esan duguna, baukau margarina, eta gero, garagar legamia erabiliko dugu, gazta ondua edo, bueno, gazta ordezkatzeko. Diolako eskata batzuk garagarranak, da onjo zelula bakarra da, garagardoa itxeko erabilizana, eta honek ditu nutrizio ekarpen pila bat. B vitamina multzoko, vitamina ikustot danak ditula. Dauka B bat, B2, B3, 5, 6, 8, 9, eta 12. Urperatua! Katx! Funtsezko aminoazidoak, biotina eta kromoa ditu. Beraz, bueno, oso osasuntxua da. Eta nik ezagutzen dut, hau jendeak, veganoek zela ez, gazta ordezkatzeko erabiltzen da biela, baina, veganoa ez da noretxo bai, jogurrakin olan gozaltzeko, frutekin, nik ensaladai botatzen nio, izan nuen sasoi bat, ensaladai pilo botatzen niola, gainetik, eta ematen diolako gazta ikutu bat. Bai. Badauka zapore... Nire aukin hauen eta egisa da, txian erosten dozunean, paketietan etorten dala... Desente kartzen du. Desente nahiz, eta ez izan oso pixutxu, desente ataraten da. Eta akoratzen da, zenarrak probau zauenean, esan ustala, bera igogoratzen zotzala, honek, txutxerixa dendetan saltzen dut ziusten txutxerixak honek paketiak, gazta paketiak. Bai. Batzuk izarrak, beste batzuk bolak, eta gazta zaporekuak, horren zaporiatzen dut zala. Eta gazta ondua. Gaina dauka, onortasun gazta baten zaporia dauka. Ez da holan fresko bat. Ez. Gazta onduaren zaporia dauka. Hori da. Eta, erabiltzen da, hori ez, gluten gabeko produktu askotan. Garagardua bebai, itxeko, esan dugu, erabiltzen dela. Eta, garagardua, gluten barik, bai, ez? Bai, ditaztatu ditut oso honak, garagardoak oso honak gluten gabekoak. Gehiago esango dizut, dago bat, gustatzen zaidala pila bat, esango nuke
garagardo normala. Normala baino gehiago. Bai, oso ona, bai, lortua, gluten gabekoa. Bueno, ontxe danetatik dauz argixak, ilunak, alkohol barik, gluten barik, garagardo barik behingo dituzte laizzer. Holan jarritzen modu, bai. Patri, segundu, Bai. Gero muntatu eta bexamela eta oraindik egin behar dugu, saldarekin busti dugu, eta gaunek, esan dakoa, ordutxo bat, berta minutu ordu bat, oiua izango zan ordu eta piku jarriko genuke. Bien bitartean, tipula erregozten. Hemenoa gure kuiatxo geruzak plantxan egiten, eta gero, izango da, hau mamurtzia, honekin batzia, bexamela egitea, orain di lana badoko gunez, utzi diguzue pixkat aurreratzen, eta ontsi datuz, Lagunok, bueltan gara, dagoeneko oiaskoa, hemen dako, dena mamurtuta, ondo egina zegoela, eta kipula gorri, ondo erregozita. Hau, ona naziko du, eta hau izango da betegarria. Bestaldetik, oiaskoaren saltza iragazi, eta eukindot, 21 minutuz, hor irakiten, Ondo kontzentratu. Bai, eta litro erdi, atara dut hemendik, eta beste erdia izango da, kasu honetan, almendra edari vegetala o almendra esnea. Esne normalarekin ere egiten bauzue, eintzazu horrela, ze beste bexamel honek beste zapore bat izango du. Orduan, bexamel bat ingo du, eta esan dakoa, bexamel honen berezitasuna izango da, erabiliko dula, margarina, kasu honetan. Erabili beharrean gurina ero, margarinarekin ingo du, eta prozedura bardina. Eta gero, arroz irina erabiliko dugula, glutenik ez daukala. Orduan, honek ez dauka laktosarik, honek ez dauka glutenik. Free, dana free. Dana free. Oso ondo. Hau, hartukago, gluten eta alkohol barik dan edari batekin, ez? Garagardo batekin adibidez. Adibidez. Kontakotzut, ondokan ez da bai estatu teoria hau, baina interesgarria bada, eta teoria batek esaten da hau garagardoa esker, gizakixak utzi zauela nomada izatiai. Olako ahi aukitean, ez ala mugitu ez egin, anketo, ez da buruko minakin. Pentsau, beti lotu izan da, nomadak ez izatea nekazaritzakin, ez? Bai. Nekazaritza goiztiarrakin. Eta esaten da, oindala 12.000 urte, ekialde hurbilean basagoela olako gune bat oso emankorra zala, zerealekin eta, han egonkortu zala gizakixa, ez? Han sortu zitxula, olako, lehen herriak. Baina, beste batzun teoria da, honek ez zauela hainbeste ematen jateko, baizik eta garagardoa iteko. Zala, festa, euren zaukien festa gogoa, zala, inzotzena, han geratzea. Ez da bakarrik elikatzeko, baizik eta, ospatzeko. Osea, azkenean, hasi ziren, lehen gaien bila, lehen gai honek gero hartzitzeko eta lehenengo garagardoak itxeko, eta honek ahalbidetzen zauen komunitateak bebai, lotzia. Gero batera joeten ziren, eizatzera, ospatzera, janarixa biltzera, eta esaten da, indarau garagardoak ematen zauela. Osea, garagardoari eskerra usolana sortu zen. Jendia patu izien. Oso positiboa da, nik ikusten dut oso positiboa dela. Ez dakit nahi teoria hori asko jarraitzen duten, ez da bai estatua guztiz, baina teoria indartsua da. Eta polita. Hola, esan da, hor konbentzituta, hau da, ostegun arratzalde baterako lagunekin zaudela zerbait hartzen, zun bota egiten duzu holan konbentzituta, hau honeatik izan zan da. Eta garagardoak altza eta topa egin, beragatik. Nolabait zentzuren bat bauka, ez? Ni akordatzen az, da zu kontxe gainera alabia unibertsitatean daukatzula. Unibertsitatean lagun onak itxen zinon, urtetzen zinen lehengo aldiz. Ez? Igual klasien harreman hona ukitzen zinun bi astetan, baina itxen zinunean lehengo afarixa, lehengo klaseko afarixa, hor sortzen ziela holan, ez? Bai, guk egizio zen, harremanak eta... Hori, bitu, ostalaritza ikasi genunean, horako gutxi, ez genuen. Bai, zuek afai kontutan? Ja, geneuka zukalde, baina, segun noko sinatzen zuen, dana kritika eta izango zen, da... Bai, baina ez daukatolan egiezen gutxitan batu izan gara. Hor, bai, nitula bi lagunero oso hon, baina bestekin holan klaseko... Gaina pentsatzen nagoela, ez dakit inoiz egin dugun afaririk, klaseko. Benetan? Bai. Ez dakit, lehen igual desberdin esan ointxa afari bat isa astero daukie. Eta gero gabonetakoa, eta gero udakoa, eta gero... Hala ba hori biltzen zait, aita egin behizun ba, afari daukago gaur. Zosneska... Nahi bozu, nik hongo naiz kozinatzen, ez da pentsatu ere, urruti hemen dio. Ez dakit edan kontuetan edo,
Baina, badakitzu ontxe, Londresen sortu dela garagardo bat, sin bat, hau da, alkola ez daraman garagardo bat sortu dela, eta horre gainera moskortzen zaitu. A ver, txones. Hau, serio, venia oso azkarren naiz eta alkoholik gabeko zerbait eta moskortzen zaituen. Moskortzen zaituen alkoholik gabeko garagardo bat sortu dauen, erresuma batuan. A ver. Bueno, hau urtietan egonda, olako ikerketa bat eitzen, sortzailea, eta konturatu da jendiai gustatzen dakoela, erlaxazio puntu bat, gero giza kohesioan ematen dauen laguntza hori, dantzatzeko lotxak entzia, eta orduan aztertzen egonda, eta omen dau osagai bat, hori sartu dotza, alkoholik gabeko garagardo bati, eta orduan lagutzen zaitu, zuri 10 edo 15 minututan, hori hartu ostien, erlaxatzera eta, lasai hau egotera. Eta hori lotzen da, moskortaz, ez da moskor zauzela, baina, apurtxo bat, sensazio hori baukatzu. Eta, hortxe da... Baina, a ber, honek alkoholik ez dauka, orduan, nahi dut esan zuk hartzen baduz hori, gero gidatu ere zingo duzu gidatu, zen nahi dut esan, erlasatu egiten zaitu. Zigor, hor dau gero gatazka, da hor sortu da debatia, ze berez, ez dago inungo arazo legalik zuk gero gidatzeko, ze gero erregestizo ematen ezertan positibo. Alkoholemia testetan eta ez da positibo ematen, baina, honen sortzaileek esaten daue, eurek ez dauela gomendatzen, kontzentrazioa eskatzen dauen ariketarik eitxia. Horrein tartien, gidatzea. Berez, nik zalantzan jartzen dut hau bai, beste teorian bezala, holan bitxia kontatzeko pintxopote baten, edo gaur bezalako bariko atzalde baten, baina, etorriko da, eta arauak eta probatuko dituzte, eta gero atarako dute zerbait hori detektatzeko, zebestela... Baina probatzeko kontutan, hobeto lasainak probatzea. Ikusi duzu momentu batean, nola indugun gure lasaina, koloria, bexamela honena, argizaban moduan, saltza bota digun hortan, ilunxia hoa da, bexamel pixka botako diot hemen, betegarriari, eta muntatzen hasiko gara. Hartuko dolako labeko erretilu bat, eta oinarrean tomate saltza jarriko du. Tomate saltza pixka bat, ez itxasteko gehien bat, tomate espadie jarri nahi, gurina, margarina kasu hontan, oliba, baina tomatea ondetorriko zaiz. Eta, jarriko ditu gure geruzak hasiko gara montatzen. Eta izango da, gainerretzea, ze azkenean osagaidanak kosinauta dauz. Bai, hombre, hor barruan, irekin aldi bat, labian, berotu on bat ematea, komeni. Orduan, horrela, hartuko gara montatzen. Eta esan dakoa, lasaina hau egin dezakezue, pastarekin, bexamel normal batekin, beste betegarri batekin, adibidez, baina betegarri hau... jalea, gazta, zia zerbak, aragixeatua... Guk hemen esaten du askotan, lasaina zer da? Plater bati irteera emateko beste aukera bat, ez? Guk induguna oiaskoa saltzan indu, eta oiasko honi, azkenian, hau mamurtu indugu eta hori erabili du betegarri moduan. Eta barazkixa jateko bebai, modu desberdin bat, ez? Lehenko gunean gabizen esaten, kalabazakin zenbat errezeta dauzen, eta beti krema egiten dugu. Kuiatxoakin, kalabazinakin bebai zenbat errezeta dauzen, eta udan zenbat hartze ditxugun, eta ematen da bakarri bebai kreman eta tortillan izaten diela, baina, badausolako errezetak bebai, plastikan jartzeko merezi da benak. Bai. Saiatuko naiz, hemen, 3 geruza nahi dut esan. Hau ingo du, bexamel pixka botako dio gainetik. Gero, beste tomate pixka bat, berriro kuiatxoa, berriro betegarria, eta azkenengoa kuiatxoa. Eta azkenengoa garagar legamia. Bai, eta bexamela, noski. Bexamela eta gainean, gazta moduan, gure garagar legamia hau izango da. Orduan, asmoa da, hau izango zen geruza bat. Daukola, tomatea, gero bexamel pixka bat, hemen, botalko genioke baita janei izan eskero, gazta zapora nahi digu leman, garagar legami pixka bat ematen digu, eta hau, garagar legami espalko zuero, gazta jan alba duzue, gaztarekin berdin ingo genuke. Hartu eta beste geruza bat, eta berdin ingo. Kuiatxoa, aragia, gero bexamela, garagarra, eta azkenengoa kuiatxoa eta bexamela. Utzia zuen montatzen momentu baten, eta ontsi gatuz. Txokolate postrea? Txokolatea? Ematetan. A ber, zuantzako
zerbait zua bezala dagoena. Zu bizian. Zu bizian. Bueno, ikusi zuen, montatu du geruzaka, azkenengoa bexamela izan da, eta hau, dekonstruzio bat ingo dut. Gero asmoa da, ataratzia aldan moduan hau, Erreko gara, betiko martxan. Bueno, oinarrian ipiniko tomate saltza pixka bat, zeta bat, bi zeta. Enparantza. Eta, Ea ba. bueno, hori kuiatxo pusketa hori nondik atera da. Ez que agertzean nahi zauen. Hori ez alda, esto ez aldot moztu haunik. Bueno, hortxe geratze dena. Hau, alde batera, oso berua dagoela, eta, bueno, holan erakutsik ez da gara baitzen. Eta lagunok, hemen daukazue, gure kuiatxo eta hoi asko lasaina. Ondo. Gluten free, laktosa gabea. Baina zaporetsu. Bai, eta osasun. Betegarria benetan oso gozua onda da. Eta bero. Einputz, Bai, irakiten atera da. Bueno, erdikoa... Bai, bero. Ja, ba. Ez zizuen gainatuko, padre. Genoa... Holan, jakin gabe zu, Patri, jakingo zenuke... Ez da faltan botatzen. Ez nekirik ez daukalik, erolan? Pentsauko naben, hori, injozula saldakin edo, baina ez. Osea, oso goxo, benetan ez dala faltan botaten. Erra. Ze oso zaporetsu dauko oi askoa, oso kontzentratua. Bai, benetan, Bari oso duguna, da, benetan oso goxua. Beraz, zigor, sorionak. Bueno, orain di soriona bioi emango gara, lasaina, ez, ravioliak ziren, ravioliak, orain, kuiatxo ravioliak, oi asko hartzuz betea. Hori da. Lasaina baten jau, eta ontxe ravioli batzuk. Italian jarritzen du. Hori da. Bueno, zua ikasuen biko jako. Eta oi askoz betia joango die kasunetan, baina haragi birrinduaz. Beraz, errezeta holaxe joango da. Tipula eta zenarioa erregozi gorritxu arte, gero oi asko saldageitxu eta urritzen utziko errezeta bukatu arte. Oi asko haragi xeatua, obisa esnia, berakatz atal birrindua, arrautza, gatza eta piperoltzakin nahasi, kuiatxoa mandolina batekin ebaki, tira luziak lortzeko, bi tira gurutzatu, erdikan koiarakada bat oi asko nazketa jarri eta ravioli bat izango balitz bezala itxi. 10 minutu 180 gradutara laberatu, eta gero tipula eta zenarioa oi asko saldakin birrindu, hartu almidoiakin gorputza emon saltza bat lortzeko, eta ravioliak saltzakin zerbitzatu. Ba, listo. Hasiko algea. Venga, hementxe, olixua egingo berotu, eta ezagutzen bezala, lehenengo hasiko gara saltzakin, eta holan, bestia itxen dugu mitartian, joango da lana aurreratzen. Saltza itxeko, izango da, oi asko saltza bat. Berez, erregoziko dugu, alde batetik tipula, eta zenarioa. Eta ingo, bakitzu niri aragibolak asko guztetak atzea. Ingo, horren azketa, oi asko xeatuakin. Orduan, zelan itxe ditugun aragibolak? Nik normalian jantzeotzat. Beti, berakatza, tipula baino xian behin, baina gaur ez dutzen jarriko, ogisa, esnia, arrautza, gatza eta piper beltza. Eta hori izango da gure betegarria. Eta gordine jungo da, oza, kozinatu, betegarria kozinatuko da labian, ez? Hori da. Aukeria bebai badau plantxatik pasatzeko eta gero horrekin beteko, baina, bueno. Ero egin betegarri bat, boloñesa bat izango basan moduen, da ero horrekin bete, ez? Lasaina batean erabiliko duen moduan. Oso ondo. Bueno, bilu, kuiatxoa eta aspaldi, ez dakit behin edo bi aldiz indu txorienen. Kuiatxoa ez. Kuiatxoaren lorea. Otu zait, gauza betegarriak eta itzeiten ari garen ontan, da horrekin ingo dugunez, ravioli hauek, ikusiko zenuten inoiz, ero agian dastatuko zenuten, bakizue kuiatxoak nola atatzen duen lore hori bat olan luzen gadana, eta hori gutizioa da, sukaldaritzan, eta bete egiten da, eta hainbat errezeta prestatu aldira horiek. Hartu bete eta ero tempura batean moduan zerbitzatu, labian gero bukatu betegarri ezberdinak barruan sartuta. Txarrena izaten da, Italian bai eskuragarri dagoela, baina hemen zukortua espaldin badukazu, nik erosteko ez ditut sekula ikusi inunbe. Hori, jun beharko zinen, baserritar bategana, eta berari eskatu, espreski, guk egia da, Durangoko plazan, azoka plazan badao, larun batetan egoten diela, hor seguru larun batero,
eta gero bestantzea badaukate beraien postu bat egunero dagoena, ez? Eta hartie. Hor, eure daude basarritarra, eurei eskatu eskero, sasoia, ze gainau bai dala zerbait, sasoikoa, oso sasoikoa. Eta beraiekin hitzein da, taizu, gordealdiazo kalaz, ero kuiatxo lore batzuk, hor lortuko zenduke. Bestela, frutaenetan da, ez dut ino izorkitu. Eta basarritxarrak bai, behitxuko zotzun aurpegi batekin da. Badakite. Eldu da hotxa hona be. Izazkenean jatetxeek eta eskatzen dietolako osatzuk, eta, jatetxeetan da modan jarri zienean, oso gutxi daudenez, eta ezin danez gauza bat, mantendu aldara, ez da, urtean zerrez, hau da, ematen duen lorea, eta jazta, jasotzen duzu, eta sasoikoa dan zerbait da. Orduan, baserritarrai jatetxeetatik eta jundienez, ezagutzen dute, eta ziur saltzen dutela. Oso ondo. Hementxe, ogixa aldozue, ogixa sartu, eta gero esnia, edo, ogixa esnetan busti, eta, holaxe, asko zobeto, ogixan mamia, gure kasuan, moldeko ogia. Eta, hori, hau izango zen, egia da, aragi bola batzuk, holan, saltxa, lodi batekin, saltxa espainola batekin edo, baina, kalabazi batuten sartuta. Ez da, hemen, beste bi ero, ez da, izen bat aldiz, baina badakitea errezeta hau egin izan duzula hemen, eta azkenean, ikusiko duzu gero da, fin moztu, eta, rabiolia bakizu zer dira, ez, pasta betea, holako normalian, forma ezberdinak daude, karratuak, boro bizka bebai inaldie, eta betegarriarekin, normalen betegarriak izaten dira urdaia espikua, mozzarella gazta, badaude batean bate onjoekin eta bebai betetzen direnak eta hori. Hain badaude, baina kasuntan pasta ezin dugunez, glutenik, glutena gehitu diogu ba. Ai ama. Ogia. Gluten barizan. Ogia gluten gabekoa erosi dugu, harta txiki ez harto beltze. Benetan, enazela hartu, esnia... Osta, ni oinak itzeiten hona izela eta esatu. Esnia, bai, jarri dutela laktosa barik, baina bitxu, ogixena esaz konturatu, ikusteko, ze puntuteraino, askotan ez garen konturatzen, eta... Normaltzat egiten da, eske, bai, da, honek bauka glutenik, da esatu duzu, ez dauka irinik, baina, gero bauka. Sentitzen dut. Zua, lasai. Hori da, zuk bertxio bat... Etxean eukingo duzu ogiren bat, glutenik ez daukana, erabiltzazu hori. Hori da. Eta, guk, hau aukera hausan bestentzako. Hori da, zuken jozu, zuan eskaera holan zuzen zala, kalabazin lasaina, nina, apurtxo bat gauzak aldatzen. Bigarren errezetarek, eta zer, aldatu iten du. Hori bakizu gero, aldatu iten duzula zuen nahi duzuna bota, eta hemen aukera beti ematen ditugula, Kontua, nondik ari ginen? Horrekin despizatu gara. Pasta erabili beharrean, iten dena da, olako xerra batzuk, eta olako bildu iten da, opari bat bezala, eta horretako erabiltzen da, kuiatxoa, nik alberginiarekin behin probatu nuen da zitzaidan gehiagi gustatu. Eta hor, alberginiakin iten bazue, komeni da lehenago pixkat, ez dakit lurrunetan ero pixkat biguntzea ero plantxan eitea, kuiatxo egiten baduzu ere bai, egiten baduzu pixkat plantxan ero oso fin mozten duzu, ero bestela galdarrezatu pixkat malgutasuna emateko, gero ez apurtzeko montatzen duzuen garaian, hobeto geratzen da. Hau guztik hau zigor saltzakin, bale? Saltakin. Osondo. Saltza itxeko, eta, gero egia harin geratzen bada, hemen txaukau, hartu almidoia, urotzetan nahasi, eta ona gorputza sartzeko sartuko zauna, hau gero birrinduta. Beraz, hasiko gara, mandolina erabiltzen, gure kuiatxoan rabioliak itxeko. Honek altura desberdina dauzka, beraz hemen hankak, eta hau hemen txauka errubera txikitxo bat, xaflan lodiera eta holan, Lodia gero fina egiten, behar duguna. Hori da. Zigorrek bere lasainak inditu sentimetro bateko holan lodixak, baina karo, rabiolixak, lodixak jartzen baditzugu, gero ezin izango dugu tolestu. Plantxatik pasako ditugu, bestela, baina, printzipioz honek finak joan bidea. Oso ondo, behitu goi mailako sukaldaritzan, daulako errezetak agertzen diela, aipatu du kuiatxoen lorea eta loreak asko erabiltzen dira, eta hor badago, ez da, eneko atxaren jatetxera egun zaeten, sare sozialetan jarraitzen duzuen, bere errezetak nola diren, loreak pila bat erabiltzen du. Loreakin asko apaintzekoa, baina ez da bakarrik apaindu, ez dira, oso ikusgarria diren platerak eta
lore horiek zentzua daukate denek. Ez dira edozein lore hartu eta zelaira jonda hartu eta edozein lore hartu ez. Hor badauzkazu, mitxoletak lorea dauka, borrajak lorea dauka, kalendula, kamamila, orduan, segun zer zetan nahi duzun, egun ematen aukera daukazu olako loreak dastatzeko ero, danak ematen dio bere ikutua eta zentzua daukate errezeta horretan, ez? Beti esan dugun hemen, plater batean jartzen den dena jangarria izan behar da. Eta nik hemen ezagutu dut, garai batean, apaintzen genituela, bueno, jangarriak... Nik ezagutu izan dut. Baziren, baina hobeto esatia. Ez ziren atxegin. Nik ezagutu ditut, babarrunekin, igual, Tolosako babarrun beltz batzukin oran, plateran oinarrixan jartzia, gordinik, eta gero gainean, olako kroketatxo bat, ez mugitzeko ero gehiago oinarri moduan iteko, ez? Izango za. Baina, gero, hortan, jangarrixa espada, hori, jangarrixa bai, baina, bueno, gero 2 ordu egositxa. Ez. Horretan, kontutan, guk, oso ohikoa esan lehen, asko erromero, ez? Guk erromeroa erabiltzen dugu, eta erromeroa, normalmente, oi askoari erolen, saltzari zapore amateko. Egia, erromero osto batzuk, agora eraman aldituzula, baina adar punta jartzen oso polita zala, gaina holan, patata purea ingen duen alegunean, ez? Hau, aste azkenean ingen duen patata purearen hartuta, erromeroaren azkenengo lau surtoia gero ostoakan. Gainean jartzen duen da oso polita zan. Baina jateko, naiz eta jangarria zan, esan oso atsegina. Ez, orduan, lehen, horrelako gauzak itxe ziren, da, hori, ez da arau bat idatzita dagoen, eta horrela baina teorian ulertzen da horrela beharko. Sigur, hemen jarri ditut. Ravioliak, bai, ravioliak, horako tira finetan moztu ditut, eta gero binaka, gurutze bat sortzen da, gurutzean erdixan, horako koiaratxo bat jarten da, eta hain goiaz, iztera, ravioli bat izango basan bezala. Berez, 1, 2, 3, eta 4. Buelta eman, ez? Buelta ematen jako, eta joango gara, gure labeko erretiluan jartzen, olixo apurtxo batekin, lehen zigorrek esan dako tomatiakin. Oso, no? Eta, listo. Langoiaz batzuk osatzera, labera sartuko ditugu, eta gero saltza izango da birrintzia, hortan zarata ez dauz hartuko, zuei ez molestatzea arren, gorputza emango zau hartu almidoiakin, eta bueltan etorriko gara, ravioliak dastatzera. Mokadukoak. Bai. Esan dakoa, saltza gozo hau, eiotena da birrindu, gero harto almidoiakin eta urakin eiot gorputza emon, eta ravioliak bitartian laban dauz. Beraz, goiaz ikustera, zelan dauzen. Zeman minutu sartu diezu, Patre? 10 minutu sartu dotzat, 200 gradutan. Beraz, gaitxezen erre. Egia, txura. Hau da, oso, eta betegarria dozinen dabilia duzu, baina oso polita geratzen den zerbaira, Patre izan duen, barazkia jateko beste modu bat. Bai. Eta, begietatik behintzat oso errazartzen den zerbait. Politxa. Paketetxo hauek. Hori da. Eta ingo bolan fina bat pertsonako edo. Gero zuai beheko zautaper baten 4 edo 5. Baina, guretzako behintzat probatzeko. Holako saltza bat oinarrixan. Bai. Gero hartuko ravioli bat. Hemetik. Igual bi jarteko, Eta, saltza apurtxo bat gehiago. Jarriko zase hemen. Holaxe, hemen aukitzen badugu holako, perrexi josto bat, edo belaru zaintxu batzuk edo etxian, listo. Gazta aukitzen badagoen, gazta apurtxo bat, baina... Laktosarik gabeko, laktosarik gabeko esnia guadauz, gaztak bebeko modi. Ez? Ziur badaudela. Hemen txe dau, gure raviolia oiaskoz betea, sua enparantzaren zat. Eta bai, sardexka eta labanakin. Bai, hau moztu. Nik uste laban batekin listo, Bai. Moztu gotu nik, zure zatixa. Barrukoa ondo egin da, ez? Barrukoa ondo egin ja. Eta, listo. Eta saltzakin. Barrura, fina, osasuntxua.
Berua. Ontxatako da, sua esperantza. Bai, hoxe esan behar nuen, sua atarako zaigu guri. Bueno, sua. Bere omenez data. Bai, gaur dana... Suarekin erlazionatuta. Bai, bitu, zuiltzaileak falta zaitzazkigun gaur. Bueno, oso goxua benetan, eta akusi duzu, zer esan den, azkenean, olako zerbait politxeikia originala den zerbait, eta zuek etxean indezakezuena. Hau esan da, asteburuna pasa, eta astelenen torri gurekin. Bueltan gara, astelen gozoetan. Muxu bat, asteburuna pasa. Agur.